Besoak puskatuta zeukaten, eta ezin zuten lagunekin jun. Eta gelditu ziren bakarrik basoan. Eta orduan pentsatu zuten, bilatuko dugu zuhaitz bat, eta han biziko gea. Eta orduan aurkitu zuten haritz bat, eta esan zioten haritzari. Haritza, haritza, kontatzen diguzu nola gerretan bizi zen? Sí, bizi nere eskura jango dituzu alde hemendik. Oh, haritzak esan zien ezetz, eta triste, triste jarraitu zuten bidea. Eta orduan lizarra aurkitu zuten, eta esan zioten. Sí. Lizarra, lizarra, Utziko didazu, fuerte. Uzten dizu bizitzen zure zuhaitzan. Ez, ez, bestela nire arrainak apurtuko didazu. Alde hemendik. Oh, lizarrak ere ez zion utzi, ez zien utzi. Eta orduan triste, triste eta neka, neka eginda lurrera erori zuen, urtxintxa. Eta bat-batean ahots bat entzun zuten. Urtxintxa, urtxintxa, urtxintxa pasatzen zaizu. Eske, Zure hau bat entzun dugu joan. Eta zuhaitzek, Daniela, eta zuhaitzek Eta zuhaitz ez digute ez du uzten uzten bere adarretan bere adarretan bizitzen. Ba nik bai, etorri, etorri. Eta urtxintxak hiztegiarengana joan ziren, eta han egin zuten bere kabia. Eta orduan iritsi zen udazkeneko haize gaiztoa. Eta haizeak esan zuen: Ai, ze ondo pasako dut baso honetako zuhaitzei hostoak botatzen. Eta egin zuen, Buu! Eta bota zizkion hostoak lizarrari. Buu! Eta bota zizkion hostoak haritzari. Ez, ez! Zer? Izeia? Izeia utzi zuen. Iheiak utzi digu bizitzen. Ba orduan iheiari ez dizkiot hostoak botako. Eta beste baso batera joango naiz. Agur! Eta haizea beste baso batera joan zen. Eta horrela bukatzen da. Urtxintzaren.